Bueno, nire helburua da, esan dut zeta ziren zein da, baina on ja spoilerrik egin gabe, prozesua, hezkuntza berrikuntza, prozesu moduan ulertzea. Bai? Orduan, bueno, oain egin duguna da, hasierako ideia batetik hasi, eraldatu, bai? Eta gero, ba, besteekin komunikatzen, besteekin elkarrera egiten, prozesu eraikitzaile batean, ba, bueno, ondorioak atara eta pixkate elikatu. Orduan, horti doa pixkat nire filosofia, bai? Orduan, dauket. ze puntu landuko ditute nire komunikazio honetan, bueno, ba, alde batetik definizioa, hezkuntza berrikuntzaren definizioa, beste alde batetik, irakaslei buruz hitz egingo dut. Askotan hitz egiten dugu ikaslei buruz, eta egia da, ikasleak ikaskuntza prozesuen erdigunean daude, oso garrantzitsuak dira, eta gauzak eurei begira egin behar ditugu, noski, baina, bueno, ba, eurak erdigune horretan izan dabe, hausnartu behar dugu horrek ze implikazio daukan guregan, ez, irakasle moduan. Orduan, bueno, ba, horri buruz arituko gara, irakasleon kompetentziak eta jarrerak zeintzuk izan behar dien hezkuntza berrikuntza martxan jartzeko. Hirugarren puntu moduan, bueno, argibide pare bat, gauzak argiago usteko edo, eta laugarren puntuan azken gogoeta batzuk, arin-arin, bale? Orduan, hau, nondi dator? Bueno, ba, ez da nire ideia bakarrik, bale? Hezkuntza berrikuntzaren inguruan, bueno, moda bihurtzen dien terminoien inguruan joera pixkat kritikoa izateko joera dokat, bai? Ikuspegi kritiko hori, eta bueno, ba, nire ikaskide izandako Luziarekin batera artikulu bat idatzi ginuen joan zan urtean. Artikulu hori liburu honen parte da, eta artikuluan izenburua da la innovación educativa desde un escenario interkreatibo de enseñanza aprendizaje, bakizue halako artikuluek izen potoloak eukitzen dituzte, ez? Baina bueno, ba, nahi izan ezkero hor daukazue referentzia eta ba, nahi baduzue irakurri, baina pixkatein hemen ekarriko dutena da horren inguruko, bueno, zatitxo batzuk, bai? Orduan Luziaren ideiak ere hemen daude, ez dira nirea bakarrik. Orduan, definizioari buruz ari garenean, hezkuntza berrikuntzari buruzko definizioa eraikitzen, ginuna izan zen, pixkate, berrikuspen bibliografiko bat egin, eta guretzat, ba, bueno, gakoak ero izan zitezkeen definizioak edo ekarri. Eta definizio horietatik, bueno, ba, hitz edo ideia klabeak hartu edo eskuratu, ez? Lehenengo eta bain, ekarri dut iztegi batukoa, ba, guretzate referentzia hemen, forontan referentzia ona dalako, ez? Eta ba, ikusten duzuen moduan, berria dan zerbait esartzen egineko edo gertaturiko aldaketari egiten dio referentzia iztegi batuak. Ez da berria den zerbait, bai? Baizik eta horrek sortzen dituen aldaketak hori da. Eta ni ustez hori, matiz hori oso garrantzitsua da, bai? Gero ja atzera eginda eta berrikuspen bibliografiko hori horri zera eginda, hor Ibernon daukagu, Ibernonek 1986an prozesuari eman zion garrantzia definizioa ematerako orduan, ez dute ekarri ze bestela oso astuna egiten da, baina dokumentuan badago, nahi izan ezkero. Barrazak 2005an intentzionalitateari eta nahitasunari bueno, garrantzia eman zizkion, eman zien, eta Martinez Bonafekek 2008an konpromisoa azpimarratu zauen. Orduan, Luziak eta biok zer egin ginun. Bueno, ba, elementu horiek kokteleran sartu eta geure definizio bat eraiki. Eta hori da pixkat ekarri nahi dotzu edana, ez? Irakurriko dut eta gero hortik azpimarratuko ditut ideia batzuk, bai? Orduan, guretzat hezkuntza berrikuntza da nahita antolatutako eta sistematizatutako prozesua, non irakasleek taldean eraikitako ideia, proposamen eta ekarpen berriei buruz hausnartzeko nahia eta jarrera agertzen duten. Helburu gisa, ikasleen hezkuntza onena eta zabalena du. Hori da gure ikuspegia. Hortik, ze ideia azpimarratuko genituzke? Ba, begira, alde batetik, prozesua. Ez da helburu bat, bai? Ez da muga bat, da prozesu bat, bai? Eraldatzen joten den prozesu bat, eta bizi behar den gauza bat. Irakasleek taldean egiten dute. Hau da, berrikuntza gure ustez ez da torgoitik, ez da inposatua, da, eraiki behar dugun zerbait.
hasieran Antoniok esate zuen erantzukizuna, ez? Osea, la responsabilidad. Orduan, bueno, ba guk hortan sinisten dugu, guregandik sortu berdan zerbait da, bai? Hausnartzeko nahia eta jarrera, ba begira, irakasleongandik sortu berbadan behar dan zerbait baldin bada, ba guk hausnartzeko nahia eta jarrera izan behar dugu. Bestela zaila izango da guk hori bideratu alizatea eta horri eustea. Eta helburu gisa ikasleen hezkuntza. Noski, ba gu izan gaitezke protagonista irakasle moduan neurri baten, baina helburua gure ikasleengan zentratzen da berriro ere, ez? Ordan, bueno, hori da pixkat guk sortu ginuan, bueno, eraiki ginuan bebai definizioa. Bizia izan daitekela, ze aldatu daiteke ere bai. Orduan, komentatu ginuen moduan, komentatu duten moduan, horrek, bizio horrek, irakasleongan dauka implikazio, dauzka implikazio batzuk. Irakaslegoari eskatzen dozku kompetentzia batzuk eukitzea eta jarrera batzuk eukitzea. Ze, karo, eskuntza berrikuntza oso hitz polita da, edo hitz, zera, lotuktako bitz politizan daitezke, baina zer behar dut nik irakasle moduan hori martxan jartzeko, ez? Ba, bueno, behar ditut gaitasun batzuk, edo kompetentzia batzuk, eta behar ditut jarrera batzuk, gure ustez. Orduan, hemen dago pixkat, bueno, ni oso bizuala naz eta saiatzen naz olako infografiak ekartzen laguntze aldera. Orduan, kompetentziak, zeintzuk, ba, begira, alde batetik, ikaslei begira oso arrunta edo askotan esaten dugun kompetentzia ikasten ikasteko kompetentzia. Ez guk beti egin dugu horrela, zenbat aldiz esaten dugu hori, ez? Guk beti egin dugu horrela eta funtzionatu dozku. Bueno, igual egin dezakegu beste modu baten, baina horretarako eduki behar dugu ikasten ikasteko kompetentzia. Ezin gara geratu gauden lekuan, ez? Eta orduan hori da, ba, bizialdi osoan zehar ikasteko kompetentziarekin oso lotuta dagoena. Ta askotan ikaslei eskatu, baina irakasleok, ez? Pixkat, bueno, eskueze, erderaz esaten da moduan. Orduan, ba, hori oso garrantzitsutat jotzen dugu. Beste alde batetik, sormenerako eta pentsamendu disruptiborako kompetentzia. Bueno, ba, nahi baditu emaitza desberdinak, ez? Badago, uste dut Einsteinen zita oso betikoa dana, ez? Baina, azkenean, nahi baditu gauza desberdinak lortu, ba, gauzak beste modu batean egin behar ditugu. Orduan, beste modu batean pentsatzen saiatu behar gara. Ze, pentsamendu hori disruptibo bat edo, bueno, pues, espontaneo, segatik ez, bat egiten dugunean, ba, gauzak modu desberdinen baten egiteko aukera izan dezakegu, ez? Kompetentzia digitalak eta mediatikoak noski egon behar ziren, ze fiska da nire gaia, eta nik uste dut, ez bakarrik, bueno, ba, gustoagatik edo pasioagatik, ez? Ba, nik uste dut, Antonio komentatu da moduan, gaur egun, historikoki egindako berrikuspenaren ostean, ba, ikusten dugu digitalak duen garrantzia, digitalak duen baldintza, esartzen duen baldintza, eta aurrera begira beharrezkoa dela, ez? Orduan, ba, zentzu horretan, ulertu beharko ginuke irakasleok, ba, kompetentzia digitalak eta mediatikoak diela akuilu bat, ba, ikaskuntza sustatzeko, eta ikaskuntza egi bihurtzeko. Eta azkenik bebai, Antonio komentatutakoarekin bat eginda, ziurgabetasun edo incertidumbre horrekin lotuta, bueno, ba, oso zaila da, ez? Osea, ez dakit, ez dugu hitz egiten, baina zaila da kudeatzea, ez? Hainbeste aldatzen den gizarte baten aurrean gauzak etengabe aldatu, oso nekagarria sorta daiteke, baina bueno, ba, aldaketa kudeatzeko kompetentzia hori eduki behar dugu irakaslea garen heinean. Guk batezbe. Ba, beste sektore batzuetakoak noski, baina guk batezbe, hezkuntza eraldatu nahi badugu, ba, hor behar beharrezkoa da. Hori kompetentziak, eta gero jarrerak. Ze kompetentziarekin bakarrik, ez dakit, nik uste dut hankamotz geratzen garela. Orduan, jarreri dagokizunez, alde batetik, eta nik asko ezagutzen hauenek badakite askotan esaten dutela, empatia. Nik uste dut empatia behar dugula, eskertzen dugu gurekin empatikoak izatea, baina klaustroetan, ba, askotan empatia hori falta izaten da. Eta empatia zer da? Ba, beste pertsonekin bat egiteko jarrera positibo hori eukitzea, ez?
lortu, batzotan lortuko dugu, beste batzotan ez, baina bueno, aurrera egiteko, elkarrekin aurrera egiteko eta eraikitzeko beharrezkoa da, ez? Horrekin batera, entzute aktiboa, nik uste dut oso lotuta da zela, ez? Osea, elkarrekin eraiki nahi badugu eta prozesu baten, ideiak partekatzeko prozesu baten, elkarlanean sortu behar badugu, bestearen gauzak, bestearen ideiak, hausnarketak eta guzti hori modu aktibo baten entzun behar ditugu. Eta hori ez da erreza askotan. Entzuten dugulako, ez entzuteko, baizik eta erantzuteko, ez? Eta hori, bueno, aldatzea ez da erreza, baina jarrera kontua ere bada. Horrekin batera, ambizioa. Bueno, beitu. Sentitu behar gara lider, sentitu behar gara ahaldun, ez? Osea, ambizioa eduki behar dugu, lortuko dugu, eta hemen gaude, hezkuntza eraldatzeko, eta zer? Bai, ez? Nork esan behar digu ezetz. Baina jarrera positibo hori eduki behar dugu, bestela, apatismoarekin edo apatiarekin ez goa senyora, ez? Eta gero irmotasuna oso lotuta dagoena. Bueno, prozesua eta prozesu eraikitzaileak oso gogorrak izaten dira, zen ekagarriak die, ez? Esan duguna lehen. Baina bueno, amorez ematea eta aurre egiteko jarrera hori ere oso garrantzitsua da. Orduan, bueno, nik uste dut, nik eta Luziak noski, guk uste dugu irakasle batek hezkuntza berrikuntza horrela ulertuta, irakasle batek eduki beharko lituzken gauzak, kompetentziak eta jarrerak direla. Eta nik uste dut, hasieran Jon Altunak esandako gauza askorekin bat datorrela eta nik oso pozez, ez? Entzun ditut bere hitzak eta nola sinergiak dauden kontu honetan. Ze azken finean honi, ez? Ezaugarri pertsonalak esaten dotzau, baina hemen pertsonalak eta profesionalak nahastu egiten dira eta hori azkenean bada gaur egun gertatzen dana eta oso garrantzitsua nere ustez. Bueno, argibideetara goaz. Bagoaz amaitzen, eh? Orduan, gure ustez, zer ez da hezkuntza berrikuntza? Begira, ez da helburu bat. Ezin dugu helburu moduan jarri. Benga, goazen hezkuntza berritzera. Ez? Hori ez da izan behar gure helburua. Gure helburua ikasleak izan behar dira, beste, hainbat gauza, batez ere ikasleak, ez? Baina ezin dugu jarri helburutzat hori. Bai? Ez da adostasuna. Bai, ez da klaustroa egin, bosketa bat egin, eta jazta, egingo dugu gamifikazioa hemendik aurrera. Wow, zelako berritzailea. Ez da hori, berrikuntza, ze gamifikazioak adierazi duten escape roomak baliteke funtzionatzea talde batekin eta beste batekin, ez? Eta hori zer da? Baina esan ginun, egingo ginula, baina hau aldatzen doa, pertsona gara, pertsonekin ari gara. Eta ez da beste modu bat bilatzea, bai? Ez da gaizki egiten dugu beste modu baten egin behar dugu, ez. Orduan zer da, gure ustez? Begira da, prozesu bat, orduan ez da inoiz amaitzen. Onerako eta txarrerako. Ze askotan txarrerako hartzen dugu, ez? Ez da inoiz amaitzen, ez? Baina horrek gauza onpila bat ditu, zergatik, laguntzen duzkulako etengabe ikasten. Bai irakasle moduan, bai ikasle moduan, bai unibertsitate moduan, bai enpresa moduan, bai? Eta da, hobetzeko nahia. Gauzak hobeto egiteko benetako barruko zen hori, ez? Eta nik uste dut horrek mundua mugitzen dagoela. Mundua, hezkuntza eta dana. Bueno, hori da nire ideala, ez? Hori xera. Orduan, niretzat eta guretzat hezkuntza berrikuntza hori hobetzeko etengabeko eraldaketa eta ikaskuntza prozesua da. Horixe da. Eta ez da moda bat, ez dauka izenik. Horregatik esaten ni oso batzuetan ez dakit naskatu egiten az, ez? Adibidez, Nebrijako Unibertsitatean ematen dut gamifikazioan inguruko ikasgai bat, eta askotan galdetzen diet ikaslei, eta dana gauza positiboak esaten duztie. Bueno, izu, bai, eski igual ez da inpositiboa, ez da, modak egoten dira, ez? Gamifikazioa, proiektuetan oinarritutako ikaskuntza, ez dakit, baina ez da izen bat, ez da metodologia bat, da, bueno, bai igual ikaskuntzarako joera hori, ez? Eta hobekuntza nahi hori. Eta hori nola egiten da? Begira, misio garbi eukita. Jakin behar dugu, zertara gatoz. Zein dan gure helburua, ez? Eta gero bestalde nik ez dut ulertzen bakarrik egitearena.
Ze ikusiko zenuten zuen bakarrik egin duzuen etxea, ez? Eta bukaeran jarriko bagina danok eraikitzen, ez? Zer lortuko ginen. Orduan, ba, lankidetzan aritzean garrantzia azpimarratu nahi dut. Eta lankidetzan ez da, ze bueno, hor dator, ni arrasatekoa naz, eta kataien asuntua oso barneratuta daukat, kooperatibarena, eta ez da lana banatu. Lankidetza ez da lana banatu, bakarrik. Lana banatu behar da, baina elkarrekin aritu behar da, horregatik jarri dut elkarrekin ikasten bebai, ez? Orduan, amaitzeko, bi gogo eta labur, besterik ez, jazta, isiltzen az. Jeitsi, revoluzinuak, hori da niretako mezu bat, ezagutzen hauenek badakite, baina baitxa be, gizarteari begira eta berrikuntzari begira, egin behar du gauzak ondo, ondo, poliki, esperimentazioa behar dugu, ikerkuntza, datuak hartu behar dira, ezin dira gauzak korrika egin, ez? Eta hau ez da nik asmatu dan termino bat, honen inguruan gero eta literatura gehiago dago, eta zeo zergatik izango da, ez? Behar badagoelako. Eta bestalde, ba, bueno, hori nik ez dut egin etxe hori, eh? Baina azkenean norberak etxe berritzaile bat egin dezake, baina denon artean ba, eraldatzen dagoen herri bat eraiki dezakegu, ez? Eta bueno, ba, nik uste dut hor mezu horrekin nahi dotzu dela eskerrak eman, eta batez ere animatu. Eskerrik asko.